Kaixo lagunok, gaur kimu baten geraniluen ingurun hitz eingo dugu. Geraniluek balkoiek apaintzeko daun lorek resistentenetako bat da, eta betiko landare horietako bat. Gaur egun ordie, tximeleta afrikarra sartuta nola daun, intsektizida ezinbestekue da. Horregatiken dazkeu intsektizidatan mota desberdinek, bat kimikue eta besti ekologikue. Eta batiz bat jakiteko arradaken, ostruetako zuluek ikustie ezinbestekue da horrei tratamentu ematen ikusteko. Gero, intsektizidatan dakeu ekologikue, Neudorf markakue, dakeu ja preparautakue eta preparatzekue. Hau gurekin nahaztu eta pulverizatzeko landarin gainetik. Eta gero dakeu Maso markakue, hau ja kimikue dana, preparatzekue eta preparautakue. Hau landariei gainetik botatzen zaio, lur gainean ez, landariei baizik. Sistemikue dalako eta landariek xurgau iteulako. Eta adibidez prebentibuek 3 astetik behin botatzeie. Eta gero ja behin arrada honien 7 egunetik behin. Importantie da saio horiek jarraien itie 3 astero. Pausotxo horiek jarraitze baituzue, zuen geraniluek izugarriek hasikoie, lora osasungarritxo batzukin eta zuen balkoiek apain jarriez.